eta guain arteoa auzokidek guk deitzaiegula euskaratik urrun bizian pertsona hauei, bai interesa erakutsi dutela eta behien lekua bilatzeuela hor, euskara ezagutzeko eta behaien hizkuntzan iztasuna balioan jartzeko, baina auzotarrok, euskal hiztunageanok ez dugu oso ondo ikusi edo ez dugu oso ondo ulertzen zein da hor gure papera, ezta? Eta uste dugu argi eduki behar deula euskara hartzia nahi balin badeu, eman inberdeula baitare euskara da gukagunok. Orduan, hitzaldi ziklo hau planteatu genuen, 8 herritan ematea, auzoko martxan jartzean herri berberetan, eta guain ja 3 hitzaldi falta zaizkigu zikloakin amaitzeko, eta helburua pixkat hori izan, euskal hiztunan kolektibo hori herri horietan sentsibilizazioa eta gai hau herri horietan mai gainen jartzia, ezta? Hontaz hitz egiteko beharra daolako eta ezagutzeko beharra daolako. Izan zarete Eskoriatzan, Gasteiz, Aretxabaleta, Ibarra eta Soraluzen, eta orain gelditzen dira ostiralean Oñatin, hurrengo asteko astelenean Donostian, zuzeu besteak beste, eta gero azaroaren 10ean Arrasaten bukatuko dituzue hitzaldi sorta hauek, ezta? Hori da, bai. Hitzaldi guztiak helburu berbera dakate, pixkat aniztasuna eta euskeran arteko erlazio hortaz hitz egitea, azkenen askotan planteatu izan da, arazo bezala euskara eta aniztasunan arteko harremana, eta guk nahi deu konplize bezala ikus daitezela, azkenian anistasunare euskarantzako konplize bat izan daitekelako eta izan behar dalako, eta pixkat ikuspuntu ezberdinetatik izlari eta ikerlari bakoitzak bere aukalako, baina gaia berbera hitzaldi guztietan. Lehen gauza, nire ustez behintzat oso polita esan duzu, nahi baldin badugu besteek euskara hartzea, guk eman egin behar diegu. Eta hori da lehenengo urratsa behar bada. Bai, garbi da ona da, azkenen ez dazkaula elkarbizitza gune asko eta ikustea kanpotik atzerritik etortzeian horiei, ze auzoko harrera egitasmo bada, hau da gutxi gora bera bi urte atzea etorri dan jendea harrera egite zaio, eta garbi da guk euskara dugunok eta euskara bizi deunok ez balin badeu erakusten guretzako ze garrantzitsua da nola bizi deun bestek ez dutela sekula ulertuko. Ze hor azkenean kultura, hizkuntza, barrera asko daude, guk hausten lagundu behar deuna baitare. Eta beraiek hurbiltzen diranean euskara ahalegin hori egiten dutenean, azken finean norbere kabuz edo eman behar da, edo egin behar da lehen urratzo di lehen ahalegin hori, gero emaitzak lortzen hasten direnean zer komentatzen dizute beraiek? Azkenean auzokok harrera danez helburua euskaran transmisioa da nolabaiteko emaitza bat, baitare. Gu pixka planteatze dugu, ez deun nahi egitasmo vertikal bat izatia, pertsona batek beste batzui euskara erakustia, baizik eta horizontala izatia harremana. Bertan dauden auzotar eta auzokidek gauzak elkar banatzea. Orduan, noski, pertsona etorri berri batentzako olako bizigune baten parte hartzia eta eramate ditun gauzak baita erlazioak, eta auzotarrok, euskara hiztunok baitare. Euskal Herrian gaur egun hizkuntza baina gehiago hitz egiteian, ikustet jendiak hau ez dakila edo arrotza zaigula, gure zirkulotar moitze gelako beti, eta oso gauza aberasgarriak ateratzaia hortikan, da nik ustet denok, parte hartzaile denok eramate deula uste genituna baino gauz gehiago.